Donostiar horiei bezala lagunak eta Donostia asko ere egiten dugula bertan azaltzeko denen aurrean halako eskaintza txiki bat egin nahi dut. Gurekin bat ibili den Joneri halako lore sorta bat ematea pentsatu dugu. Con la idea de eso. Ahora,
eta ala gertatuko da ere mundua deino. Denborak ez du inor eta ezer barkatzen. Zer egin ote zuen gaizki izate baterako puerta de tierraren gainean lehoi arrosko urdinak bere sona zabaldua soin galtzeko? Urte askotan izan zan hau ere Donostiako bandera bezalakoa. Ate nagusiko hartako apaingarri. Sartu eta ateatzen ziren Donostiarren zelatari. Arresiko iturri bakarraren zaindari. Gaur ordea, zer zaintzen du gizajoak? Txantxetan harturik edo, marroiez margotu dut eta antzinako Donostiarrak berak piztuko badira ez lukete bere hortan ezagutuko. Donostia nola txartu den ikusi ez dezan abian ez dute doki gaienean jarri, baldin bere. Gauza askori buruz hitz egin albaleza sokoratu honek. Ez zala ere, lazala enparantzatzoan duzute bakar bakarrik. Donostia zaharrean azken lekuko gisa. Eta hau behintzat balekite Donostiarrak. Baina ez du berau ere. Gaur edo zeinek ikusten duenean, onera mintzatzen, omen zaio. Ze arraio egiten dukikor liotxu kaskar horrek. Da, abenidarako ideari da arraio besterik gabe. Hori, idatzi zuntziar degi, mila beretzen da hogeita mazia, baina gu segura izki, ez dira abenida jongo, emendik azegituko dugu lagun artean, honetaz izketan, eta idatzi zuen bezala, untaz eta hartaz. Ezkerrik asko, bona etortzea gatik. Eta, bueno, bide batez hemen gaudela, eta gu Donostiar oie bezala lagunak eta Donostia asko ere egiten ez degula bertan azaltzeko denen aurrean halako eskintzatik bat egin nahi dugu eta gurekin bat ibili den Joneri halako lore sorta bat ematea pentsatu dugu gerari baizki irudit horrean. Amor, ¿qué tal? Esto con mi vestido.
zuntaita musean, Ulenen, Bergaran ere, iruro behita amazazkitik, garo behit, tamadira, pues, hori guztia, gauzatu zan, ez bakarrikan ere idazkietan eta ere jardun baizu jardunetan, tekiganetan, esan dugu bezala, hizkuntza politizatzen gizarteratzen aderia, bizitza, da, eta baten, egin zuen, kontuzko alegin egitako batean, esan zen, bat egitea, euskal egin euskaraz, egin egin hau da, euskararen estatusa aldarrikatzeko, sortu zen, elkartean. Eta, bueno, ere, euskal egin euskaraz, elkartean horretan gode, eta guen, euskal egin euskaraz, elkartean, demandako bildu batean haren ari ez hau da hau da beste ari eta zutinen eta txerri bera biratzikako ondorio bost ondorio ari da euskararen erabilera dugu ez? Bueno, zaudete Arrano elkartean, Arranoko bazkideoa naiz, hemen dagoen beste batzuek bezala. Euskararen euskaraz hemen segitzen du elkartzen, eta Donostiako euskararen euskaraz hemen elkartzen da. Donostiako euskararen euskaraz bakarrik beste erakunde gehiorean elkartzen dira, bai, bazkideenak, eta helduenak, eta, bueno, denetik. Ba, euskal kulturarekin lotuta segitzen du, elkartzen horrek. Gero bukatzen denean, hauek zuetan dira, opari, bai, hau da, txilarde giri, eratxe egin zio nomenaldian, bai, egin zuen manifestua, padrian, euskeratu, eta zuen txago dira, bai, gero nahi duzunean, no? Bueno, eta nahi kito ezan duen, kito ezan duen bezala, soziolinguistika egin zituen, txilarde egin zuen, soziolinguistikaren inguruan egin zituen, azterketaren, ondorio, bost ondoriotan bildutako testua bilakutu dizuet. Ezaten du, hamaika erabilpen, neurketa eta tarkulaketa zehatzen ondorioz, puntu hau eta azpimarratu behar dira, bat. Ez dela egia, euskaldunen egiduren asola bikiria batik, euskera galtzen denik, eta erdera hautatzen. Euskaldunen egiduren lehiagotasuna, euskera bizkotasuna, oso handia da, euroak. Euskararen erabilpen murritzaren gakoa, erebidunen ahulezian bilatzea erratuntza boroia da. Zatxigarregin mito asko buskatu zituen, eta da mito estatua, buskatu zuen. Erdera, bigarren puntua, erdera mintzabide altatzen den asko eta askotan, zolazkide erdaldun elebakaren ezintasunean bilatu behar da autuaren bizarria. Problema nagusia ez dira euskaldunak, erdaldun elebakaren behazketa etengabea bezu. Hirugarren puntua. Ezan hori denaren aurka berriro ere, kale neurketetan aurkitu dugun erabiltzen tasa empirikoa bertago egoten dela, normalean ezagoera maila horretan lor genezakeen maximotik, minimotik bai. Laugarren puntua. Euskeraren kontzientzia eta euskera berreskuratzeko tirria askoz ere azkaragoak direla euskaldunak gutxiengo diren herrietan bizarra esan dezago edo laudion Portugaletik euskaldunak gehiengoa diren herrietan baino eta bosgarrena eta azkena bai euskerariko leialtasunaren neurketetan eta bai gizartekuntza tasa arenean ere elebidunak euskaltzaleago agertzen direla praxi linguistikoan uste genuena baino eta bide bereti nabarmen dago anisotropiaren azkundea eta hau trinkotzearen adierazdea da. Esterik ez, hau dira bere ondori eta batzuek, eh? Eta hori guztiako jertetaren. Bueno, eta horrein, hau, ekarrezketa, zaila euskarazek egin zuen DVD bat, eta horrekin da bizte egin zuen da. Eta horrein, zati bada, txilarregiri egin dago ekarrezketa, eta hori agarrizko dugu.